Altamirako bizilagunen elkartea kokatzen den eskola zaharren eraikina, eraberritzea aspalditik geneukan asmo bat zen eta hasi gara. Esaten da etxeak ezin direla teiatutik hasi, baina konponketak bai hasi behar dira teiatutik. Horregatik, iaz dagoeneko aldatu genduen hemen teiatuan zegoen uralita edo amiantoa, kendu zen 6.000 euro gastatu genitun, eta teiatu berria jarri genuen bai zorrotena, kanaloiak eta baita aldatu. Gutxi bera 50.000 euro. Eta orain hemen daude terraza hau eraberritzen, irakasgaiztasuna konpontzen, ituteak zeudelako, terraza berrituko da, zoladura berri bat jarri, barandilla berriak ere bai, eskilarak ere, eta horrekin lortuko dugu, eraikina impermeablea izatea eta hurrengo urratsak izango dira barrukaldekoa konpontzea. Orain hemen egiten ari diren lanak gutxi bera 72.000 euroko kostoa izango dute eta guztira inbertsioa 128.000 eurotakoa izango da.